Aize honekin noragoaz? Aizegoa pixkat berola marataka. Aizegoak eramango baitu orduan? Bai, hartu ezkeo, bai, zeiparraldera goaz. Norvegiara goaz, Lillehammerera. Lillehammer. Dola esaten den idatzi, bai, Lillehammer. Lillehammer. Izan zara bertan? Pasa egin ginen, izan, bai, justu, pasa egin nintzen, bai, bizikleta eta alportxak hartuta pasa ginen handikan. Eta leku ederra da, eta pagenuen ezagupidea lehendik ere, han neguko olimpiar jokoak egin zirelako 94an edo hor non bait, eta elurtzaleak eta garen hori izena grabatuta geratu zitzen. Eta non dago esan didazu? Norvegian dago, Oslotik 150 kilometro barrualdera sartuta hor erdian, eta paraje zoragarria da, eta han euskaldunak ere badiran, bizitzera joan da. Eta Norvegian nor bizi da? Norvegian bizi da Maider Artzeluz. Maider Artzeluz ikusentzunezko komunikazio ikasten ari da. Ikaslea beraz gaztea da, baina pasako zaio. Ze 20 urte ditu eta uste dut ostegunean egingo dituela 21. Urretxuarra da, baina jatorra. Eta gure zai behar du Lillehammerren. Bai, elurre egin duen honezkero galdetuko dugu ez da? Euskalo. Agien noizpa izango zuen, aurten ez dut uste. Ez dut uste, galdetuko dugu? Zuk agurtuko duzu? Bai. Venga, guazen. Arratsaldeon, Maider, horra altzara? Bai, arratsaldeon. Zuritu alditu bazterrak Lillehammerren oraindik ez, ala? Ez, oraindik ez, baino urrialdean galdetu berriro. Urrialdean galdetu berriro. Guk hemen 30 gradu ditugu, une honetan, Maider, zuek zenbatean zaudete, oraindik epel, ez da? Guantxe, bai, 17 gradu hogeitxo. Ondo, nondik ari zara gurekin hitz egiten, Maider, non zaude? Nire residentziko gelan. Residentziko gelan, oino? Hor mundu osoko jendea, ongo da? Zuek zarete atzerritar bakarrak edo? Ez, Norvegiarekin ere konpartitzen dugu tokianik, sukaldea konpartitzen dugu berekin laukin, baina bai gehien bat kanpotarrak. Eta nolakoak dira ba, Norvegiarrak? Bueno, orain dela ez hainbeste iritsiko zinen, baina zein izan da zure lehen impresioa? Bai, orain dela hilabete, aiagun nintzen, eta gehiasan nahiko familiarra. Euskaldunekiko izaeran antzekotasunen bat daukate, itxik dira hasieran, piskaldotxatik. Orduan, alde hortatik antzekotasunak badauzkau, behekin. Eta, desberdintasunak zein dira? Igual horiek dira interesanteagoak eta? Nirekiko bintzat altura. Laurogeita hamarren ibiltzen dira danak, eta nik bat dirurogei justu. Baina benetan igerri duzu hori, hau da, jendeari gehien bat behitik gora begiratu behar diozula? Bai, esan, deigarri da, baina, bai, osea, gehien bat intiak, baina oso altua, ondo guztia. Nien ez joan orduan pixka batean. Haunditu arte, haunditu arte. Eta, traturako eta esan duzu Euskalduna bezala hasieran itxixamarra, baina gero irikizkero, ze horre mundu osoko ikasleak egon da elkar ezagutzeko grinakin joango zineten? Bai, egia da. A ber, egia esan ulergarria, ze gehien bat ibiltzen gara nazioartekok batea, ze azkenen inglesez ibiltzea, norvegiarrak izan da jendekin izketan, ulergarria da ere, pixkat muga bat izatea ez, hizkuntza, baina bai, gero irikik dira. Maider, eta hizkuntza aipatu duzula, iritsi berria zara, ingelesez arituko zara pentsatzen dugu gehien bat, baina asmoa baduzu saiatzeko, pixkat norvegieraz zerbait ikasteko, zerbait egiteko? Politia ditzeke, baina egia esan nahiko zaila ikusten dut. Egia esan eskandinaviar hizkuntza guztik antzekotasun bastante daukate, orduan norvegiarra ikasita igual ingurunera ondo ibiliko ginean, baina momentu zaila ikusten dut. Ez dugu esan, baina aurten bi bazueken Erasmus egitera joandako ikasleak ezagutzen ari gara, zuzara bigarna, Maider. Erasmus bai, baina Lillehammer izan da, istripu edo zuk propio aukeratu zenuen, ara joan nahi zenuen? Bagia esan, bihatzeko grina bat izan dut eta nahi nuen Erasmusean nun baitea joan. Eta ikusunen Norvegian eukala posible ezela, nola txikitatik Euskaldun asko bezala Pirinetan ezina izen, aste burutan eskiatzen, Lillehammer zan pixkat toki ideala. Eskiak eraman aldituzu? Ez dut ekarri, baina igual aite eskobarko jot bialtzeko paketen bat. Bueno, ederra, orduan aukera ederra izango duzu horreskiatzeko guere orduan joango gara. Ez bialdiz esan, Ukere ikusiko dugu. Eta aizu galdera bat, zeren nik ikusten dut telebistan, entzun izan dut Norvegia garesti xamarra dela. Ez dakit zuri zer iruditu zaizun hilabete honetan?
Bai, aurreko asten ikusi nuen ibili zinatela Anderrekin ere prezio konparaketan, baino hemen desente garestiko. Konparazio nahi diez, kafesne batek 4 euro terdi bosten ibiltzen da, eta kaina 8 terdi. Osea, bai. Ondo. Garesti. Pixka lagatzeko eta, lehen zurrutari askotxo ematen zionak, hortarako ondo. Aizu, aurreneko inpresioa duela hilabete iritsi zinen, ez dakit oraindik pitxetan zauden, edo ja pixka bat azitzaren lekura egokitzen. Ze ametxe eman duzu kolkoan, helbururik eman alduzu, bidaiatzeko asmoa zenuela bai, gogoa bai, baina zer eman duzu barruan, hor ze helbururekin joan zara? Gehien bat, jende berria ezautu eta kultura ezberdinetaz inguratzea eta bidaiatzea, por supuesto, bai, aldeten guztia. Maider, eta bideo batzuk grabatzea ere bai, ezta? Zeren badakigu bideoren bat grabatu duzula eta guk hemen erakutsi behar dugula, bai? Bai, bai da. Bueno, ikusiko dugu orduan? Bai, Maio, zuzuk paso, Maider. Lillehammertik espero gustatzea, bideoan ikusiko zuen bezala aiau nintzen lehenengo parada izan zen, eta aurra bideo. Footprints talen haranean, Lillehammer aurkitzen da. Udan zelai berdeekin eta neguan elur mantu zuriekin. Gaur, hilabete pasa ondoren Norvegiako kulturan murgiltzen, iritsi bezain laster bisitatu nuen lehen lekura itzuliko naiz, zuei erakusteko. Horretarako, basoan gora jarraitu beharko nauzu. Lillehammer aldean 11 plan egin ditzakezu. Jafelen mendiko biziletan ibili, Josalakoan arrantza egin, Joa ibaian rafting egin, eta hainbat gehiago. Norvegiako 5 eski estazio ezagunenetakoak Lillehammerretik ordu bete baino gutxiagora daude errepidez. Lillehammerko joko olimpikoak edo 17. neguko jokoak 1984an eman ziren, otsailaren 12tik 27 bitartean. Historian, lehenengo aldiz, 2 urteko tartea soilik izan zuen udako jokoekiko. Olimpia Parkek 2 eskipista dauzka, eta turistek jauzi horretik ikuspegi zoragarria goza dezakete. Guided by a beating heart, I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young. Hauxe dan muga, eski jauziko plataforma. Lillehammerreko bista ederrenak ikusi ditzakun tokia. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Nire aldetik, hauxea dena, etxetik agurtzen zaituztet, Norvegoko gazta pixkatekin. Eta, horrengo arte. Ederra bideoa. Ze ederrak irudiak, Ai ama. Ze inbidia eman digun, Ni ari nintzen pentsatzen bisitadena serio, eta gero kalkuloak ateratzen 6 urte erdirako joan zara, ez da, Maider? Bai, urte erdi, eta abuztuan jo mazinen iraila urria azaro abendua, urtarrila Maider arte? Oia, kurtsua berez abendu erdi alden bukatzen dut. Abendu erdi aldera arte. Orduan elurrak justu xamar harrapatuko dituzu, baina... Bai. Eta Maider, joaten baldin bagara gu horrela free tour bat egingo zen iguke horrela bideoan egin duzun bezala historia pixka kontatu, lekoak erakutsi. Bai, ez da? Baina Lillehammer oso polikia. Ze ondo. Aizu, beste euskaldun batzuk ebe daude, ezaigu zuen arteko, ohitura xelebrenen bat edo sortu alduzu edo ezagunak egin atzarete hor edo... Egia esan ez gira asko ibiltzen, ze residentzin edifizio ezberdinetan gabiltz, eta laguntal ezberdina dauzkau, baino... Ez dut asko ikusten egia esan, bai lau euskaldun geha. Bueno, ordu baina lau euskaldun bazarete, edo zer gertatuta ere hortxe duzu Euskal Herria Lillehammerren, ezta? Bai. Ze ondo. Dio ondo dago. Ze ondo. Erki! Maider, mila esker gurekin izatearren, Lillehammer erakustearren beste leku bat ikasi dugu. Eskerrik asko, Maider, eta hurrengo arte ongi pasa, Erasmusen. Urren arte! Eskerrik asko.